Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Jalo Nagoreta eta Epunto, dakizuenez, piramideen azalben bakarra ez da lurtarrek egin izana. Mundua laua da, zer uertzari beriatzen bediozu, horrez da kurbaturarik ikusten. Nes lakoan bazpare zaitezte bainatu, bazpare. Iraken zuen txipen handiko armak zeuden eta daude, Gazak ospitalen azpian dauden bezalase. Eguzkilore bat atezarrenan jarriz gero espiritu txarrak usatzen dira. Eta Ricky Martini, Manueladak eta txakurrak asko gustatzen zaizkio, eta batera baldin bada, hobe. Fake newsak, ala ez. Hor geratu dira gure iruditeri kolektiboan. Eta beste esaera batzuk. Ere bai. Bai, fake aipuak edo ez. Fake aipuak. Bai. Gaur horren inguruan lehiaketa moduko bat egingo dugu. Nork esan zuen esaldi hau, izenekoa, edo besan da, nork ez zuen esan esaldi hau. Jolasten daiteke? Bai. Vale. Bai. Ikusiko dugu, pertsonaia historikoen aipu ezagun asko, faltsua direla, edo beste norbaitek esan zituela. Zuk parte hartu dezakezu, zuzenean ezin duzu ez, entzulek parte hartu, baina denek saria irabaziko duzue. Estamos hoy de nuevo aquí. Con muchos premios para ti. Euros, tú. Si no los quieres, allá tú. Zuzera Jesus batzen eta ni horietako bat. Kutsa seinalatzen zituenetako bat. Bai, azafata. Bai. Ez, euroak ez dituzu erabaziko, irabaziko duzuena da, jakintza, ezagutza. Alde herrian. Bai, eta gero danok inguruan daukagun pertsona pedante horrek aipoker bat botatzen duenean, zuzentzeko aukera, ere irabaziko duzu, eta beraz, pertsona hori baino, oraindik eta pedanteagoa izateko aukera. Edo zein euskal txiolari militanteren amets ezea. Egia da, atribuzioak hauetako asko aspaldikoak direla, baina sare sozialek ez, esponentzialki ugatzea ekarri dute, zuk esan duzu bezala, txiolarien artean ez, aipu faltsuak oso ohikoa dira. Bai. Eta azkenean, esaldi itxuroso bat hartzen duzu, ondoan pertsonaia historiko baten argazkia eta izena gehitzen diozu, eta ja egia absolutua bihurtzen da, automatikoki. Bikain. Bai, adibidez, gogoeta filosofiko bati, Aristoteles jarriko diozu, ez? Zer ez du esan Aristotelesek. Hori da. Baina hori ukitu klasiko bat, ez? Emango diozu horrela. Bai. Zeoz eksotikoagoa, ukitu eksotikoagoa emani baldin badiozu, tao, adibidez, aipatu dezakezu, ez? Adibidez. Bai. Aipu politikoetan, batez ere alde batekoetan, pues, Churchill eta Lincoln dira, ez? Nahiko erabiliak direnak. Bai. Eta zientziari buruzkoetan izarra Einstein. Bai. Eta orain, ikusiko duna da, hori, pertsonaia historiko hauek, esan ez zituzten esaldi batzuk. Adibide batzuk. Goazen jolastea. And it's all in the things that you didn't say that made it so clear to me. I'm beautiful.
beggar. Said it's all in the things that you didn't say, didn't say. So busy hiding anyway. I'm okay. All the things you didn't say to me. A ber, Nork esan zuen, bai. batzuk denbora guztian engainatu ditzakezu, denak tarte batean engaina ditzakezu, baina ezin duzu mundu guztia denbora guztian engainatu. Nik hori badakit. Bota. Alfredo de Miguelek. Barkatu? Ez? Ez. Ah. Zin da. Ba, interneten oso zabaldua dagoenez, Abraham Lincoln izan zen. Bai, esan leke. Bai, ez da? Bai, esan leke. Beste esaldi bat. Nork esan zuen, etorkizuneko faxistek beren buruari antifaxista esango diote. Abaskalek. Hori ere izan liteke, baino orain arte Winston Churchilli egotzi diote. Ja. Baina esan beharra dago, Churchillen esaldi asko daudela hori, faltsua direnak, eta bere nazioarteko elkarteak webgunean 21 aipuren zerrenda osatu duela, esan ez, berak ez zituela esan. Hori aldarrikatu izan dute ofizialki. Bai. Jesus. Winston. Beste esaldi bat, nork esan zuen, erokeria da gauza bera behin eta berriro egitea eta emaitza desberdina bilatzea. Hori ez dakit, baina segura azken urteotako atletikeko entrenatzaile guztiek esan dutela. Badaukazuzuko arantza bat atletiken azken urtetako emaitzarekin. Zein da? Einstein. Hori, komodin erreza. Bai. Ez? Ba, bueno, esan dituguna adibide guzti hauek, okerra dira. Hala. Ez zituzten haiek esan, egia ez dakigula nork esan zituen, baino nik apustu egin barko banu, lehiaketa hontan, esango nuke emakumeak izan zitezkela. Horietako askoren egilea. Apustu potolo da, Bai. Hankatera artean zer zuten asmatzea, bueno, baina zer sentitzen zuten, iragartze, Adibide batzutan oinarritu naiz, hori esateko. A ber. Eta lehenengo adibidea, ordoa. Nork esan zuen, nahiago dut zutik hil, belauniko bizi baino. Fermin izan ziteken, ze Ferminei gauza asko esate ditu etengabe. Baina ez da izango, zezarragoa da. Orduan bururatzen eskit bi, ez dakizin. Emiliano Zapata, hori oso, eta gurea, Gebaratar, txea. Hori da, ba ez, benetako, ez, esaldi hori horren egilea, edo hori bota zuena, gureagoa da, oraindik. Bai? Bai, gertuagokoa, Bizkaitarra gainera, zu bezala, sortzez. Bai. Eta Dolores Ibarruri pasionariak bota zuen. Amigo. Bai. Orduan nireagoa da zure baino, segai harta barakaldotik oso asko gertuago dago. Nioñostiti baino. Jakin beza. Vale. Hala, niretzat. Ba, zuretzat saria. Kutsa niretzat. Egia da, zabaldu dela, oso zabaldua dago, Che Guevararena dela, baita ere zuk esan bezala Zapatari ere egotzi izan zaio, ez? Baina esaldi hori lekukoek eta ez jasotuten ez, beraz frogatu dagoela izan zela, 1956ko irailaren 8an Parisko neguko belodromoan bota zuen pasionariak Espainiarekiko elkartasun mitin batean. Ordurako Zapatak ustet urte asko zera matzala hilda, orko espanago 1919an hiltzen. Zein dugu Zapataz. Eta Che Guevarak 8 urte zituen. 8 urte. Bai. Bueno, baina eskarra esan gizona, Bai, baino... Agian Amari esan zion, abaitari. Bai, ezta. Esan zionen, zaborra jisteko esan zionean. Esan nahiago hil. Kaso baino. Nik ere badazkadat jolaserako pare bat, Bai. Bai.
Orain bota nahi dituzu edo... Nik ere Jesus Basket izan nahi dut. Zeinek esan zituen ondoko bi esaldiak. Jo ezak berriro Sam, eta ez ditutanka sentitzen. Joezak berriro Sam Casablancako esaldia omen da, baino ez dute pelikula guztian esaten. Esan da. Eta bestea, Rambo. Rambo, baina... Eta horrera ez dute esaten. Horrez nazu harrapatuko. Beraz, jendeak esaten du. Saria niretzat, bikoitza. Oso no. Bai. Txapeldu. Vale. Nik orain beste bat botako dut. A ver. Ez nago ados esaten duzunarekin, baina eriotzeraino defendatuko dut hori esateko duzun eskubidea. Oso ezaguna. Bai. Boin. Ez dakit. Voltairek esan omen zuen. Bai. Beraz, hori, Voltairek esan zuen, 18. mendeko idazle eta filosofoak, baina esaldia 20. mende hasierakoa da, eta Evelyn Beatriz Hall idazle britainiarrak idatzi zuen. Orduan, Emakume batek. Esan. Idatzi zuen, 1906an, Voltairren lagunak izeneko liburuan. Eta azkenean, esaldi horren bidez, Voltairren pentsakera eta jarrera labur bildu nahi izan zuen, eta itxuraz, hain ondo egin zuen, esaldia zuzenean Voltairrek berak esan izan balu bezala iritsi zaigula guri. Bueno, seguro berak esango zuena da, aurre boire Voltaire. Hori ez duzu inoiz? Ez. Garai batean asko zaten zen. Bai, sartzen hasi. Errima gaina neko... Bai, zarruna. Bai, eta idatziz, bai, funtzionatzen du, baina esan ez. Ja, eske frantsesa dakizutenekin nabez behar dugun guk. Ez dakit, ba. Horentxe Frantziara jongo gera, urrengo esaldian, eta bai. Nora? Eta, bueno, Frantziara edo Nafarroara. Hori ere bai? Ez ditut pista gehiago emango. A ber. Kontua da, orain pixka bat adatu ingo dugula, eta da, ze gertatzen da esaldia negatiboa denean. Eta, hau da esaldia. Nork esan zuen, pastelak jan ditzatela. Maixa, laiziar. Ez. Nafarrak, bueno, denogara Nafarrak, agian Frantziara jundia oporretan ez baitetan esan zuten. Ez. Maria Antonietak. Hori ere, bai, Nafarroarekin... Bai, Frantziako erregina zen, baina Nafarroakoa ere bai. Ere bai. Bai. Bere senarrak, Luis Amasei garrana erregeak, gilotinatik bera baino, ez? Maria Antonieta baino lehenago pasaharren, bere lepoa, Maria Antonietaren lepoa lehenago eskatzen hasi ziren, Madame Deficit edo Austriar Otxemea eta alako ez izena jarri zizkioten. Dana politak. Bai, eta orain ikusiko duzu nire frantzes maila eskasa. Bueno. Aprobetxatzen zuten bere jatorria, Austriarra zen, hitz joko berezi bat egiteko. Autrichien, Austriarra izango litzatekela, bihurtu zuten autre chien, hau da, beste txakur bat edo beste txakur eme bat. Denari maitasuna dario. Hori da, bai. Egia da, gortean bertan ere bere ala egin zituela etxaiak, ez? Bere aldekoak ez zirenak baztertu zituelako, politikaren artean ere berdin, ez zituen lagun asko egin, zabiz, Turgot finantza arduradunak kargutik egoztea, ez? Arduradunak kargutik egoztea eragin zuen. Eta imaginatzet, finantza arduraduna, ez zela oso gustura egongo berarekin, ez gutizia garestiak asetzeko dirutza xautzen oso trebea zelako. Maria Antonieta. Horrela zen da, ez dakit, pena pizkat ematen du Miren Antxonik. Baina ondo pentsatuta ez? Ez. Baina kontua da, lehen esan dugun esaldi hori, pastela janditzatela, hori izan zela, ez, herritarren engorrotoa, ez, terzer ixearen gorrotoa piztu zuena, eta izan zen irautza prozesuan hasieran, erregina galdetu omen zuen, herritarrak zergatik ari ziren protestan, eta esan ziotenean jateko girik ere ez zutela,
erantzun omen zuen, pastelak jan ditzatela. Ja. Baina, badirudi, etzula sekula esaldi hori esan. Berak, Jean-Jacques Rousseauk, bere garaikidea zen, antzeko esaldi bat aipatzen du, ez, konfesioak bere lanean, eta badirudi, Luis Amalaugarrenaren emazteaz ari dela, Maria Teresaz, edo Madame de Montespanez ari zela. Eta biak Maria Antonieta jaio baino askoz lehenago hil ziren. Beraz ez daukate berarekin loturarik. Estefan Zweig, idazle eta biografoak, uste zuen Luis Amausgarrenaren alaba batek esan zuela, beraz, Maria Antonieta baino lehenagokoa ere zela, eta azkenean esaldi hori Maria Antonietari egoztea edo berak esan zuela esatea, erreginaren kontrako zurrumurro kanpainaren barruan kokatzen du. Zentzua du, beste batzuk ere ezaguna dira, ez? Bere diamantesko lepoko horren are badago, erosteko eskatu ziola, ez dakin hori kristoneko zera, jendea hogi eskatzen ari zen bitartean, bera joiak, harribitxiak. Eta montatu zuena bere baserritxoa, Petit Trianon, hola jauregitxo bat hartu zuen, eta baratzetxo bat eta montatu zuen inguruan, pixka bat nekazari izatera jolasteko, ez? Errixea izatera jolasteko. Baina, bueno, nik uste kanpainarik ere zuela behar. Baina, ez. Beste historiare batek, Antonia Freiserrek, iritzi berdina dauka, eta gogorazten du gainera, Versailleseko martxan, jendetzak, errixeak, bib legua, hau da, biba erregea oiukatzen zuela, emaztearen eriotza, ez? Lepoa eskatzen zuten bitartean. Horre guztiak ez du derrigorrez esan nahi, Maria Antonieta uste baino asko zobea zenik, ez? Esan dugun bezala. Bai. Baina, alderantziz bai, hau da, errege familiako edo goi nobleziako gainerako kideak, baino asko zokerragoa etzela. Bai. Odola beste kolore bateko duten mutante hoien artean, zabaltzeko moduko baten bat topatzea beti ariketa zaila izaten da, ez? Tartean... Baina, egia da, gizonezkoak eta emakumezkoa daudenean, ez? Bai. Errexagoa dela aukeran, Maria Antonieta aukeratzea. Bai. Ostientzakua beti emakumea errezago. Bai. Eta bukatzeko beste adibide bat, beste saldi bat botako dut, pixka bat desberdina. Nork esan zuen, onork idatzi zuen, triangelu angelu zuzen batean, katetoen karratuen batura, hipotenusaren karratuaren berdina da. Ni kateto entzun eta politikari batzuen arpia etorrez eskiola burminen askar, beraz berriro errepikatu mesedez, nola da? Barkatu, nire kostetzen. Triangelu angelu zuzen batean, katetoen karratuen batura, hipotenusaren karratuaren berdina da. Orain bai. Orain bai. Orain bai, ez dakit. Hau da, Pitagorasen teorema, oso oinarrizkoa. Bai. Nik uste lehen hezkuntzan 4. mailan edo ikasten dela, ez? Gara hartan telebistan oso guapo gemate zituzte. Beraz, Pitagorasen teorema izan da, Pitagorasek, ez? Esan zuela edo idatzi zuela esan daiteke. Izan daiteke, bai. Duela 2005 urte gutxi gora bera. Eta egia da, teorema berak formulatu zuela, ez? Beraz, ezin dugu, ez? Aipu faltxutza edo jo. Baina, printzipio hori lehenago, askoz lehenago, aplikatu zen. Adibidez, Antzinako Egipton edo Txinan, ez? Eta referentziari zaharrena duela 3500 urtekoa da, beraz, Pitagorasek formulatu baino 1000 urte zaharragoa, eta dago jasota Babiloniako oltxo batean. Ez dakit, azkeneko adibide honek zentzu ondiri daukan, edo lotura ondiri daukan aurrekoekin, baina zentzua ez daukana da
podcast honen lehengo denboraldia bukatzen ari dela, ez? Urtea bukatzen ari dela, eta Boni hemen abestirik ez dugu lauren arte sartu. Pues hala, konponduta. Bai, hori zen aitzakia. Baina egia da ere, bueno, ez dakigu, azkenean, ogoltxo horretan idatzi zuena emakumea ala gizonezkoa zen, ez? Edo tip bat. Tip? Ez tipa eta ez tipo, tip. Tip. Bueno, Begira. ez? Bai, tip Ez dakigu. inglesez aholkua da, ez? Bueno, ere bai. Bueno, ez dakigu nor iritsi zen ondorio horretara lehenengoz, ez? Katetoak eta hipotenusa eta horien arteko erlazioaz. Eta antzinaroaz dugun ikuspegian oinarrituta, ez? Pentsa daiteke seguraski gizonezkoa izango zela. Baina antzinako Mesopotamia pentsatu baino, ez dakit, orekatuagoa zen, edo gizon eta emakumeen arteko berdintasuna uste baino nabarmenagoa zen, eta adibidez historiako lehen idazle ezaguna, izenez ezagutzen dugun lehen idazlea poeta, emakumea zen, Eneduana izena zuen, akadiarra zen, eta duela 4.300 urte inguru bizi izan zen. Jode, hoizi premistia mandozuna saioa bukatzeko, ni bentsat ez nekiena. Gizakiren historian lehen idazlea. Bai, bintzat, izenez ezagutzen dugun lehen idazlea. Bikain. Eneduana. Bai, Gainera, izenak berak ez du gezurrik esaten, ez dago fake newsik hor. ez? Eneduanak kasu hontan bi. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.